Kaixo, nire izena Natasha da. Janaria pixatzen zuen. Gizena nengoela esaten zidan beti. Ni alik eta haulen egotea nahi zuen. Berari aurre egiteko gai ez izateko. Gela ilun batean, Gatibu. Asmatu aldute. Bai, oso ondo dago. Armairu bat jarri zuen ispilu batekin. Urte asko igaro nituenan. Poliziak bidali zizkidan gauza hauek kutxetan. Eta soinekoa hausen eraman jantzita. Atea zabalik zegoen. Aukera aprobetxatu nuen eta korrika aldegin nuen. Nik espero nuen jendeak ulertzea eta justua izatea. Baina ez zen hala izan. 2 hamarkada daramatzete nire izena zikintzen. Natasha Campos, bizitza osoa Gatibu.